Bueno, Rio eta Rio 2016ko Olinpiar Jokoetako txirrindulari probak amaituta, hemen elkartu gara, Agurtzan Elorriaga, Bizkaia Durango txirrindulari taldeko zuzendariagaz eta Gorka Izagirre, Movistar taldeko txirrindulariagaz. Eta pixkat proba horiek aztertuko ditugu, eta egia izan oso proba errezak ez dira izan, errepidekoak. Alde batetik asko aipatu dabe, berua, ezetasuna, zirkuituan gogortasuna. Adibidez, Ane Santestebanek hori aipatu zion Nekoitz Telleria berri emaileari, berak esan zuen helmugar heldutakoan deshidratatuta eta egon zala. Ez dakite, zailtasun horrek asko baldintzatu alda proba bat uste duzu Agurtzane? Ane Santestebane berak hori aipatuan. Hombre, gero hori da apur bat norberak nola adaptatzeko gaitasuna daukan, ez da, klima horretara. Hanen kasuan uste dut, proba egunean itzelezko humedadea zegoela eta gatzak hartzen hasi zela eta gorputzak ez izkiola toleratu eta orduan botak hasi izan eta azken batean gaixotasun puntu bat bezalako egoeran aurkitzen zara eta ezin izan zuen bere honena eman eta gainera uste dut froga guztia botaka egon zela eta gero pare bat egunetan be horrela jarraitu duela orduan egoera horretan ezin guztia eman. Eta beste batzuei ezin guztiz kalterik egingo, ze oso maila honeko lasterketa ikusi genuen. Zuri gustatu zitzaizun bera proba? Jo, niri benetan oso froga interesgarria iruditu zitzaidan eta gainera nesken partetik denbora guztian erasoa jotzen edo abanikoak egiten edo azken kilometroak oso interesgarriak izan ziren. Eta egia da ikusi zela momentu horretan nortzuk izan ziren neskarik indartsuenak eta niri benetan pena handia eman zidan nire ustez indartsuena Banbleuten izan zen, eroigandeko frogan eta azkenean erorketaren ondorioz ospitalean bukatu zuen. Baina hala eta guztiz ere lasterketa oso ikusgarria. Eta Van der Breggenek ere merezi zuen urrea. Bai, hor Banbleuten erori izan. Gizonezkoetan behan ez dakit antzeko lan Nibali eta Henao ies eginda jun ziran, erori ziran. Eta hori proba esan dugu zailtasunak. Zuk adibidez Gorka, Jonek anaiak behipatu, hori gogortasun hori, ezetasuna, pixka kosta zitzaiela, favorito asko, ez zuten maila eman, igual, Valverde bere esaterako, adibidez Erbitik, Castroviejo, Izagirre, teorian Valverderen lan egiten jun behar ziran, baita Purito Rodríguezentzat. Ez dakit, zuk uste asko baldintzatu dabela horrek, gogortasun horrek? Bai, ezkenen beste faktore bat gehigarri bada ez, eta bueno, ezkenen egun tarte gutxi izaten die egokitzapen hori egiteko eta bueno, batzuk egun tarte horietan nahikoa daukie, eta beste batzuk gehiago behar izaten du eta bueno, nire nahien kasun nik uste hori gertau zitzaiola zehatako bat ez, egokitzapen hori kostago gintzitzaiola gehiago eta Valverden kasunen nik uste baietz eta beste favorito batzun kasune baietz, baina bueno, kirola izkenen nola izaten da. Bai, Jonek adibidez, turro ondo amaitxu ban, etapa garaipenagaz eta guzti. Igual, zaila da nivel hori, maila hori mantentzia da turra amaitu, adibidez Chris Froome ikusi dugu, turra amaitu ban bezala, eta gero kosta egiten zaiela, maila hori mantentzia. Bai, ez oso zaila da, bai. Bueno, gero nik uste bai Alejandro eta bai honek turretik etorri ziren, baina bueno, gero Purito ere bai, baina adibidez hauek gero nik uste anaien kasun Donostik horrituta azkeneko momentu arte ere, bai Castroviejo, Imanolek eta beak ere hautatzaien aldetik etzekiten ez jun bartzien, etzien jun behar gauza batzu dare hor, ez dakizuenak, ez dizuenak guztien ez da gauzak nahi bezain ondo egiten ez, eta Donostire hor tarte neukizuen, agian ondo etorri daike, baina baita ez dizuzten deskantxu 3-4 eguneko deskantxu on bat izaten, zati beti aktibauta eukibarra dukezu gorputz eta 3 asteko proba bat eta gero deskantxu on bat izatea 3-4 egun beti
ondo etortzen da freskotasunean baten dizulako. Gero erlojupekoa, bigarren proba hori ja gauzak aldatu ziren pixkat. Adibidez, emakumezkoetan hasteko izen propio bat, ez? Christine Armstrong, hau da, 43 urte bete ditugu eta 3 olimpiadetan, hau da, Pekinen urria izan zen, Londresen urria izan zen, eta berriz Rion urria izan da. Hombre, niretzako garbi dauena da horre demostratzen dau zelako berezkoa daukan emakume horrek, ezta? Eta batez be froga horretarako. Egia da, iazko mundialean nila harrituta geratu nintzela, ze erretiratuta zegoen, bueltatu zen, eta hasierako postuetan irten zen, eta hor egon zen lehenengo postuko aulkian eserita, kasi frogaren bukarara arte. Ze uste dut 4. edo 5. egin zuela, 2 urte geldi egon ondoren. Eta gainera kontuan hartuta 3 ebakuntza ero izan dituela aldakan, ez? Baina iaz hori apuntatuta, aurtengo jokuetarako agertzen zen ja favoriten artean. Eta demostrazio itzela emanez, atzo berak irabazi zuen. Gizonezkoetan maila oso nemogen, ez? Bai Castroviejok, bai Izagirrek, biak, hau da, errepideko proban ibilizilan pizkate talde lan egiten, gero erlojupekoa, eman zuten mailan, hau da, Castroviejok 4. izan zen, 4 segundora geratu zen Frumetik, pena, eta Jonek be 8. eta diploma bat, ez? Ekarriko dago etxera, hau da, oso ondo, ez? Bai, nik uste dut oso maila itzela eman zuela, ez? Gazte die baita, Jonathanek Londresen parte hartu zuen, baina Jonen aurreneko joko olimpikok eta esperimentzi bezala ere bai nik uste oso aberasgarria, ez? Berriz esango, ez dakit, maila oso ona eman zuen, batez ere Jonathanek, kontun hartu oso urte zaie pasau dola, vertebra arazokin, ukondoko arazoa, erorketa horrekin, eta oso hilabete txarra pasau ditu, eta berriz horrei buelta eman da, eta ematen lortu duen maila hori berriz lortzea oso zaila da. Berak, ez dakit, eroriko aipatu duzu, berak esan zuen erlojupekoan, hau da, jaitxieran arriskutsua zen, baleina aipatu dugu, ez? Bai, emakumezkoetan bai gizonezko probetan eroriko garrantzitsuak izan ziren. Eta berak bazeukale beldur hori eta igual ez otezan gutxi arriskatu, hau da. Igual berak esaten zuen burutik irudi horiek bazituela erorikoak, ez da, txirrindulari batek hor izaten ditu ikarak edo. Bai, noski, ezkenen batez ere olako eroriko Jonathanen kasun handi bat izan dezunen eta egontzean hainbeste denbora lasterketatik kanpo eta txirrindu ikutu gabe, beti olako egoratan beti etortzen dira, da arrisku daunen, aurreko kasun bezala, beti eguraldi dela eta gero jaitsira ere bai, pixka eta arrisku, zuke ja badakizu arrisku hori hor laula eta beti izaten duzu galga gehiago frenatzeko intentzio barrutik. Bai, eta pixkate Rio 2016ko Olimpiar Jokoa pixkate albo batera utzita, zeuen erronkei begira, gurtzane adibidez Bizkaia Durango taldiak ze erronka geratzen zaizkio? Urtia maitxu bitxartian... Oin urrengo, lehenengo eta behin esan, aurtengo denboraldia oso ondo doak igule, ezta? Azkenengo lasterketa irabazi dugu eta Espainia mailan egon diren azkenengo 6 lasterketak irabazi dugu zelako. Orduan oso pozik, ez? Eta gero giroa oso ona ingendun Mabi Garziarekin eta itxaropentsu etorten diren karreretarako eta orain eta datorren astean Frantziara joango gara, Trofeo de Oro lasterketa egitera eta gero World Tourreko lasterketa bat egingo dugu Pluen eta gero Vuelta Espainiako azken etaparekin bat egiten dauen nesken lasterketa daukagu Madrilen. Da bukatzeko geratzen jaku Premio de las Naciones deritzona erlojupeko bat izango dana eta bertara Lourdes Oiarbiderekin joango gara. Espero duzu orain arteko aipatu duzun maila on hori mantentzia, urte mailara bitxarti? Bai, egia esan, Mabiren kasuan ez dakigu non dagoen neska horren topea, ez? Hasieran bera duatloidatik datorren neska bada eta fuerte hasi izan ze Espainiako lasterketa irabazi berri zeukan duatloian. Orduan pentsatzen gendu
momenturen baten jeitsiera edukiko zeuela forma puntuan, baina harrigarria izan arren, gora eta gora eta gora eta gora egin dago, eta oraindik berantza ez da, orduan bastakin nun dagoen bere goiko puntua, eta horrela jarraitzen badago, asko hobeto. Egia da oso igotzaile ona dela, eta plueko lasterketa berari oso ondo dakiola. Baina, bueno, ara munduko onena joaten dira, eta ikusiko dugu. Baina giroko mailan ibiltzen baldin bada, horri biliko da lehengo 10 postuetatik gertu, oseak ia. Eta zure kasuan, Gorka, zu hasi zara berriz lehiatzen Donostiko klasiko egin zendun, Burgosko itzulia, ez dakit beste zein erronka dituzu nolan Movistarrekin urtia amaitxu aurretik. Bai, ez dakit, egia esan, oain taldek lasterketa asko dauzke, baina oaingoz ez diate kalendarioa egutegi erabatzehaztu. Nik uste korritu alditzaketela bai Plue eta Hamburgoko klasikak, eta gero, bai dauzkegue Kanadako lasterketak eta Erresuma Batuko itzulie, eta horri biliko nahiz lasterketa egiten, pixkatez. Eta munduko txapelketei eta begira ez dakit Jonathan Castro Viejo, Jon Izagirrek errepikatzeko aukera izango da ben. Ez dakit. Egia esan, Espainiko selekzio hontan hautatzaileek pixkat eukitzen duen joku hori pixkat ez dakit ulergaitze egiten zaiten, baina azkeneko momentu arte ez dizu esaten zauden zurekin kontatzen duen edo ez duen kontatzen. Igual baten esaten dizu zoatzela, pixka da galdera handi bat ez, eta ez dakit ze pasa. Horrek baldintzatzen dago, entrenamenduak eta pixka ez dakit estres puntu hori ez jakitiana. Bai, baldintzatzen da, bai. Eta ezin preparau izan ez da? Bai, batez ere hori, eta, pixkat zu zeure bai, psikologikoki jakitea aurrez ja denbora on batekin egon bartzeala hor eta gauza handia da, ez? Katarreko aurtengo munduko txapelketak, ez dakit nola izango dien bilbidea aldetik eta igual bai Jonentzat eta Jonathanentzat ez dira igual egokinak izango, baina ez dakit. Esate izuten bezala, hola da, hola xe daukegu eta... Espainiako itzuliari begira, ez dakizu... Ez taldea ere, guain dio ez dakigu... Badakin ni behintzat ez naiz izangoan, eta baina, taldeak guain dik ez dute zer esan, eta hola xe da, Bale. Errepaso txiki hau egin daia bukatuko dugu gaurko saioa, eta honekin bukatzen da Rioko txirrindulari proben inguruko analizi bat. Kasu honetan gonbidatu oso bereziak izan dugu gurekin, eta eskertzen dotzagu eurei ere zuen presentzia. Eskerrik asko.